Atzalon nanoi, hasi demongotza, bai, gaurko itzaldi xai, eta gaur etorri gazku, Judu Ribas Ulloa, Gasteiztarra dakau, eta berak Euskal Herriko Unibertsitatean eiman matematikatiko lizentziaturi eta batxe doktoretza. Bera 1998 matematika saileko irakaslide, adibidez, analisi matematikako inguruko irakasgaiak erakustetxuz, matematika gradun, batxe fizikako gradun, analisi vektoriala eta komplexua, nire irakasle bezala, bai, onzan, eta esan behar da baita ere, normalean, berak, lanen jabela, zemakizko analiziko hainbat ikerkuntzan, bai artikulutan, bai komunikazioetxan, eta bai hainbat itzalitxan. Aipatu behar dugu, berak berez, formazio orokorrik espezifikoik ez daukela dantzatan, baina beti guztadakola, eta ondorixoz, 2008an, bai, artikulu bat abanela, matematika eta euskal dantzak. Eta gaur, hoxetorri gazku, azaltzera. Beraz, Judit, nahi duzunean, zuretzako. Hala, eskerrik asko. Bueno, arratsaldeon guztioi, eskerrik asko aurkezpenagatik, eskerrik asko gonbidapenagatik. Eta, bueno, pues hori, esan bezala ni matematikaria naiz, baina beti dani gustatu zait dantza. Eta orduan, nire bizitzaren momentu batean, planteatu nuen, zergatik, edo ea modurik zegoen bi zaletasun horiek elkartzeko. Eta hasi nintzen, apur bat, bilatzen dantzan, non aurkitu daiteken edo ze matematika aurkitu daiteken. Larak esaten zidan berak baleta egiten duela, eta baletean badago matematika. Baina bereziki gaur ikusiko dugu euskal dantzetan ze matematika ikusi daiteken, topatu daiteken. Nik txikitan bai egin nuen euskal dantzak, naiz ez dut praktikatzen euskal dantzak, baina lana eta aipatutako artikulua Osan Oruetxebarriarekin batera egin nuen, eta, berak badaki, dantzari buruz eta euskal musikari buruz, eta orduan, elkarlana izan da, ez? Nik gehiago igual dantza orokorraren partetik, eta Osanek berezik euskal dantzetan aditua bezala. Orduan, ze matematika aurkitu daiteke dantzetan, ez? Ikusiko dugu musika dala modu bat erlazionatzeko bi esparruiek, matematika eta dantza, baina ikusiko dugu izenak ere, eta izenak jartzeko urratsetan eta dantzetan matematika erabili daitekela. Nire ustez oso ondo ikusten dena da geometria dantzan, ez? Geometria oso bisuala dalako, ez? Tardan, hori izango da hirugarren partea hitzaldi honetan, eta berriro geometriarekin lotuta simetriak, bai? Abisatzen dut, matematika agertuko da, formulak agertuko dira, baina saiatuko naiz era simple batean ere azaltzen batez ere parte honetan simetriei buruz eta hitz egiten dugunean. Eta hortik aurrera matematikak hasten dira purtsu bat konplikatzen, eta hitz egingo dugu kombinatoriari buruz, azalduko dizuet zer den kombinatoria eta ziur ulertuko duzuela, eta bukatzeko matematikako nahiko teoria sakon bati buruz hitz egingo dizuet txirikordak erabiliz. Txirikordak denok dakigu zer den iliarekin txirikorda bat egitea, baina matematikariok, hori erabili dugu egitura matematiko bat definitzeko. Orduan, horiek izango dira gutxi gora bera, garatuko ditugun edo ikusiko ditugun arloak edo matematikaren parteak. Orduan, esan bezala, musika da modu bat lotzeko matematika eta dantza. Dantza ez da ulertzen musikari gabe, dantza egiteko musika behar dugu, eta egite ditugun urratsak egokitzen dira musikaren erritmora. Eta aspalditik jakina da, erlazio badagoela musika eta matematikaren artean, grekoen garaitatik, eta orduan bereziki erlazio hori konpasaren bidez eman dezakegu. Konpasa da musika neurtzeko modua, eta orduan neurriak sartzen ditugunean hor matematika dago. Orduan, ez dakit entzuten zaidan mugitzen naizenean, mikroa ondo entzuten da?
Bai, bale. Bueno, orduan, esaten nuen bezala, parkatu. Enuen hori egin nahi. Bueno, ikusten duzen bezala, enaiz oso trebea aurkezpenak antolatzen eta pasatzen, bale? Orduan, konpasa erabiltzen dugu musika neurtzeko, bale? Orduan, konpas batean baditugu pultsu azentuatuak edo indartsuak direnak eta ez azentuak edo ahulak direnak, bale? Eta orduan, konpasak neurtzen duena da, zenbat pultsu dauden bi pultsu indarren artean, bale? Eta, bueno, hor esaten den bezala, orduan, gero, konpasa adierazteko erabiltzen da notazio matematiko bat, bale? Zatiki bat erabiltzen da. Bi zati lau, hiru zati lau, horrelako ikurrak erabiltzen ditugu musikaren konpasak adierazteko. Orduan, baditugu bi zenbaki, matematikariok izendatzailea deitzen duguna, da beko zatikiaren beko partean agertzen dana, eta hori dago lotuta pultsuen iraupenarekin, bale? Izan daiteke biribil baten, barkatu, alderantziz ematen dit, izan daiteke biribil baten luzera, edo zuri batena, beltza batena, kortxea batena, bale, orduan ikusten duzen bezala, erabakitzeko ze iraupen duen nota bakoitzak, erabiltzen ditugu biren berreturak. Bi, bider bi, bider hiru, bider lau, eta abar. Eta hori izango da, zatikiaren beko partean agertzen den zenbakia. Eta goiko zenbakiak esaten digu zenbat nota ditugun konpas bakoitzean. Adibidez, eduki dezakegu bi zati lau edo bilauko konpasa. Horrek esan nahi du, notek irauten dutela beltz bat, eta bi nota ditugu konpas bakoitzean. Eta hori, euskal dantzetan agertzen da harin-harinean adibidez. Da nahiko, erritmo pam, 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 badaukagu bat indarra dana eta beste bat ahula. Askotan agertzen den beste konpas bat da lau zati lau edo lau-lauko konpasa. Hori adibidez kontrapasean, agurrean, jauzietan agertzen da. Eta hirugarren konpas bat da hiru-laukoa, berriro konpas hauetan notaren iraupena da beltz batena, eta hiru nota baldin baditugu, hor adibidez aurkitzen dugu musika hori fandangoan. Hiru konpas hauek agertzen dira, ez bakarrik euskal dantzetan, agertzen dira musika askotan. Adibidez, bilaukoa da pasodoblearen musika, bilauko konpasa da pasodoblearen musikan agertzen dana, edo merengean, laulaukoa da tangoan, saltzan, swingean agertzen dana, eta hirulaukoa da balsean agertzen dena, bienako balsean. Baina baditugu beste konpas batzuk euskaldunagoak direnak esango nuke. 6-8ko konpasa, hau biziagoa da, noten iraupena kortxea batena dalako, 8a kortxearekin lotuta zegoen, hau agertzen da 6-8ko konpasa adibidez biribilketan, eta gero beste musika batzuetan nahazten dira 6-8ko konpasa eta 3-lauko konpasa. Eta hori adibidez espata dantzan agertzen da. Eta euskaldunena esango nuke da 8koa. 5-8ko konpasa da, orduan berriro noten iraupena kortxea batena da, 8a dugulako, baina hau oso berezia da, notak antolatzen direlako 3 bloketan. Osake daukagu kortxea baten nota bat, eta gero bi kortxeak izan beharrean, gertatzen dena da lehenengoa apur bat luzeagoa dela, puntilloa daukagulako hor, musikari buruz zeo zer dakizuen ez, eta hemendik badago norbait, puntilloak egiten duena da luzatu apurtxo bat nota hori. Orduan hau luzeagoa da, eta orduan berarekin doan apur bat motzago, eta gauza bera gertatzen da azken blokean. Hau ez da agertzen beste herrialdeetako musiketan, konpas hau benetan hemengoa da, Euskal Herrikoa da, eta oso aberatsa da. Orduan, musika matematikoki idazten dugu, matematikoki ulertu dezakegu, eta hortik dantza ere, dantza egokitzen dalako musikara. Baina, esan dizen den bezala, izen matematikoak ere erabiltzen dira. Hasita baletarekin, adibidez, baletean besoen eta hanken posizioak zenbakiekin izendatzen dira.
Osake hor ditugu izenak. Eta norbaitek saltsa dantzatzen baldin badu, saltsan izen matematikoak, zenbakiak agertzen dira urrats asko identifikatzeko. 70, ezak, nik ez dut saltsa dantzatzen, baina zenbakiak agertzen dira toki askotan. Euskal dantzetan, igual ez zainbeste, baina badaude izen matematiko batzuk, eta lehenengoa da sortzikoa. Sortzikoa agertu zaigu jadanik musikaren esparruan, musika konpas berezi hori adirazteko. Baina ez hori bakarrik, sortzikoa badira dantza batzuk izen horrekin ezagutzen direnak. Adibidez, lantzeko sortzikoa, baztangoko sortzikoa, horiek dira Nafarroako dantzak, eta izenean agertzen da sortzia. Sortzia agertzen da inguru askotan dantzan zehar ikusiko dugun bezala. Baina dantzari dantzan, eta dantzari buruz hitz egingo dut geroago, dantzari dantza da Durangaldeko dantza sorta bat, familia bat, zenbait dantza ditugu. Hor ere sortzikoa agertzen da, edo sortzinangoa, segun nola idazten dugu, baina sortziarekin lotura du. Baina ez da dantzari dantzaren parte bakarra izen matematikoa duena. Hor dituzue zerrendatuta parte guztiak, dantzari dantzarenak, eta badaukagu sortzinangoa edo sortzikoa, baina baita banangoa, hori lotuta batarekin, edo banakoa, binangoa edo binakoa, eta launangoa edo launakoa. Ordan, zenbakiak ditugu izen horietan, eta arrazoia da dantza horien momentu berezi batzuetan, edo sortzi dantzariek egiten dute dantza, edo bakarrik bat, edo bi, edo lau. Osake lotuta dago hori, dantzarien kopuruarekin, dantzan ari diren dantzarien kopuruarekin. Izen matematiko gehiago ditugu, adibidez jauzietan, badaukagu urrats bat dela lau urrats, ezker iru, eskuin iru, osake berriro zenbakiak ditugu, batzuetan urrats batzuei eta hiru gehitzen zaie, adierazteko moldaketa bat egin behar dela, urrats horretan, adibidez, erdizka eta hiru, zot eta hiru, edo beste batzuetan zenbaki bat gehitzen da bukaeran esateko zenbat aldiz errepikatu behar den urrats hori. Orduan, pika bietan, pika bit aldiz egin behar dela, edo erdizka lauetan, lau aldiz errepikatu behar dela pauso bat. Eta badaude beste izen batzuk berriro zenbakiekin zazpi jauziak, baina adibidez hiru puntukoa puntua ere kontzeptu matematiko bat da, bilatzen baldin baditugu. Edo bat eta erdi bada beste pauso bat. Ikusten duzuen bezala, hemen igual ez da euskal dantzak ez dira oso aberatzak, beste dantzetan izen matematiko gehiago topatu daitezke, baina badaude eta hori zenbakien bidez batez ere. Baina esan dudan bezala, nire ustez argien ikusten dena da geometria, edo agian ni matematikaria naizelako, eta orduan nik dantzatzen dudanean berdin dit euskal dantzak izan edo beste edo zer nik beti kurbak ikusten dituen, igual dantzarien mugimenduekin, niretzako geometria beti presente egon da dantzan, dantzatu dudanean. Orduan hasiko gara adibidez konsideratzen, nola kokatzen diren dantzariak. Euskal dantzekin gertatzen dena da, gehienetan dantzatzen direla publiko baten aurrean. Eta orduan, hori kontuan izan da, dantzariak kokatzen dira modu oso konkretu batean. Eta geometriak ematen duena da, gero berriro simetriarekin lotuta dagoen zerbait, geometria eta simetria erlazionatzen dira eta erlazionatu dira ez bakarrik dantzan arte guztietan edertasunarekin. Orduan, ikusiko dugu, ze nolako irudi geometrikoak agertzen diren euskal dantzetan, dantzariak kokatzen direnean dantzatokian, publikoaren aurrean. Orduan, bi mota desberdinduko ditugu. Ikusten duzuen bezala, ezkerraldean baditugu dantzari batzuk nolabait lerroak osatzen, eta eskuinaldean zirkulu batean pentsa dezakegu. Orduan,
Agertuko zaizkigu poligonoak, lerroen bidez eraikitzen direnak, izan daitezke lauki zuzenak, pentagonoak, hexagonoak ere agertuko zaizkigu, edo biribilean edo korroan egiten diren dantzak aztertza ditugunean, pues noski hor zirkunferentziak edo zirkunferentzia satiak agertuko dira. Askotan, 8 dantzere izango ditugu. Aipatu dut lehen, ez? 8 zenbakia, toki desberdinetan agertzen dela euskal dantzen inguruan, ez? Pues 8koan bertan, baina 8 ere dantzarien kopurua dalako, dantza askotan. Tardan 8 dantzari horiek antolatzeko eskenatokian edo dantzatokian, askotan agertzen diren formazioak edo dira hor transparentzen agertzen direnak. 2 lerro, 4 dantzariko 2 lerro, eta lotzen baldin baditugu lerroiek errektangeluak agertzen zaizkigu. Orduan izan daiteke errektangelu nolabait vertikal bat, alde luzeena vertikala izango dena, edo izan daiteke errektangelu horizontal bat. Lerro luzeak edo, lerro luzeak horizontalean agertzen direlako. Formazio hau edo egitura hau agertzen da dantza askotan. Hor aipatu bizkizuet batzuk, Gipuzkoako brokel dantza, Bizkaiko makil dantza, pipaongo dantzak, askotan. Baina adibidez, lehen aipatu dudan, aurreko transparentzen agertzen den brokel dantzan, barkatu. Brokel dantzan 8 dantzari ditugu, baina batzuetan agertzen zaigu, agertzen da kapitaina edo buruzagia dana, ordan baditugu gure 8 dantzariak eta 9. bat. Edo lehen aipatu dudan dantzari dantzan, baditugu gure 8 dantzariak, baina banangoan adibidez, dantzari bakarra egiten duela dantza, ditugu 7 dantzari lauki bat osatzen, eta 8. dantzan ari dena, kokatzen da apurtxo bat aurrerago. Orduan, kasu honetan, lotzen baldin baditugu, ez dut azaldu, suposatzen dut denok imaginatu duzuela, borobilak dantzariak direla. Hori zen, hasieran azaldu behar nuena, agertuko dira zirkulutxoak toki guztietan, klaro. Zer gertatzen da? Matematikariok gauzak oso komplikatuak direnean, saiatzen gara gauzak apur bat simplifikatzen. Ordan, nik dantzari bat marrazteko edo imaginatzeko dantzari bat, ez dut pertsona baten irudi osoa egingo, simplifikatuko dut. Eta gainera normalean, begiratuko dut goitik, eta ikusiko dut. Ze proiektzio guk deitzen dugu proiektzio, goitik ikusita zer ikusten den. Nik pertsona bat goitik behiratzen baldin badut, ikusiko dut burua, apurtxo bat gehiago, baina buruarekin geldi naiteke. Eta orduan horregatik zirkuluak dantzariak adirazteko. Hori zen, azaldu behar nuen lehenengo gauza, eta aztu egin zait. Orduan, hemendik aurrera borobiltxoak izango dira gure dantzariak goitik ikusita. Behin hori esan da, lotzen baldin baditugu gure dantzarien burutxoak, hori eukiko ditugu aurreko transparentzian esan dugun bezala gure errektangeluak, eta kasu honetan pentagonoak agertzen dira. Ez dira pentagono erregularrak, aldeen luzerak desberdinak direlako, baina 5 alde dituzte poligono horiek. Osake pentagonoak izango dira, 5 alde agertzen direlako. Esan bezala, ezkerrekoa brokel dantzaren momentu batean agertzen den konfigurazioa da, eta beste hau dantzaren banakoan agertzen da. Baina baditugu poligono gehiago, binangoan, berriro dantzaren binangoan, 2 dantzan ari diren 2 dantzariak kokatzen dira hemen lehenengo lerro honetan, eta beste 6ak atzekaldean, osea, horrela karratu bat agertzen da. Eta brokel dantzaren beste parte batean, gertatzen dena da, 8 dantzarietatik 4 kokatzen direla barruan, eta beste 4ak apur bat atzerago. Eta orduan osatzen dituzte 2 karratu.
kasu honetan. Bata, txikiagoa bestearen barruan. Ordan, hau apur bat astura dalako nik hitz egitea eta egingo duana da, saiatuko naiz bideo batzuk erakusten ikus dezazuen egitura hauek agertzen direla. Gauzak ondo doazen eta lortzen dugun bideoak ateratzen. Kontua da, ez dudala oso ondo ikusten hemen parkatuen. Ez da hau egin nahi nuen aparkatu. Bueno, hau da brokel dantzaren parte bat. Bueno, orduan horri ikusten duzu, ez? Gure 8 dantzariak, eta badaude 4 lerro batean eta beste 4. Eta hemen mugitu dira, hor geneukan errektangelu bat vertikala izango zana, baina mugitzen direnean pasatzen dira beste errektangelura. Hemen ikusten da, ez? Hor badaukago beste konfigurazio hori. Bai? Hor baditugu errektangeluak, baina utziko didazu orain apur bat aurreratzen, hortxe dozue, 4 horiek barruan daudenak, eta ez da oso ondo ikusten, baina beste 4ak, beste 4 bat ari dira osatzen kanpokaldean. Bale? Hori, ez da bakarrik geldi daudenean irudiak osatzen dituztela, gero mugimenduekin pasatzen dira irudi batetik bestera. Bale? Bueno, utziko ditugu gure dantzariak deskantzatzen horixe. Eta bueltatuko gara gure poligonoetara. A ber, Bueno. Eta azken poligonoa da hexagonoa. Txontxongiloa da berriro dantzaren parte bat, hor ditugu gure 8 dantzariak, baina orain 2 lerrotan kokatu beharrean baditugu 8 dantzari erdian eta beste 2 albo bakoitzean. Eta orduan, lotzen ditugunean kanpoko dantzarien buruak osatzen da hexagono bat, 6 aldeko poligono bat. Bueno, baditugu eta beste herrialdeetako dantzetan nik ez ditut ikusi, hain beste irudi geometriko. Nik esango nuke euskal dantzak oso aberatsak direla alde horretatik. Egiturak osatzean eta poligonoak osatzean, zenbait poligono bezberdin agertzen dira. Baditugu ere, lehen esan duguna, zirkunferentziak edo biribilak osatzen diren dantzak. Izan daiteke dantzarien kopurua ez dagoela finkatuta, eta batzuetan gerta daiteke ere bikoteka dantzatzen dela. Orduan, gerta daiteke horrelako zirkunferentzia badugula, eta orduan hor ezkerraldean dantzariak danak egongo lirateke barrura begira, baina izan daiteke bikoteka dantzatzen dutela, eta orduan 2 zirkunferentzia zentrokide ditugu, barrualdean dantzari batzuk, kanpokaldean beste batzuk, eta hauek daude bestei begira. Aurrez aurre. Horrelako, eta hori adibidez gertatzen da fandangoan, harinarinean. Egia da bi horiek ere konfigurazio honetan dantza daitezkela. Ordan hor ditugu, zirkunferentzia batzuk. Beste batzuetan dantzarien kopurua finkatuta dago. Adibidez, Xemengo espata dantzan, 12 dantzari ditugu, berez 13 dantzari ditugu, 12 zirkunferentzia batean kokatuta, eta zirkunferentziaren zentroan daukagu 13. dantzaria. Gainera, espata dantzan, dantzariek espata badaramate eskuan, eta haien espatekin erradio batzuk markatze dituzte, edo sekante batzuk, zuzen batzuk, irudi batzuk egite dituzte, hor aurrean ikusten da nagoiti begiratuta. Eta baditugu ere zirkunferentziak zintadantzan, noski bai, zintadantzan nahiko ezaguna da. Kasu honetan 8 dantzari ditugu, egia da batzuetan dantzari gehiago ager daitezkela, baina gehienetan 8 dantzari ditugu,
Kasu honetan, zirkunferentziaren zentroan daukagu zutoina, mastila edo, eta hortik zintzilikatuta zinta batzuk. Orduan, zinta horiek zirkunferentziaren erradioak izango dira. Zinta dantzari buruz hitz egingo dut gero txirikordak aipatzen ditugunean. Osea, bueno, zirkunferentziak ere agertzen dira. Eta batzuetan, zirkunferentzia osoa eduki beharrean, daukagu bakarrik zirkunferentzia erdia, edo horrelako irudiak ere ager daitezke. Bueno, geometriarekin jarraituz, simetriak lehen aipatu ditu danak. Orduan, hemen hasten dira formula matematikoak, baina saiatuko berriro nahiko simple azaltzen. Matematikariok esaten dugu izometria badaukagula, izometria, bi espazioen arteko funtzio bat baldin badaukagu, distantziak mantentzen dituen. Orduan, A bat eta A bi izango dira multzo matematikoak, baina distantziak neurtu daitezkela haien artean. Eta, badaukagu funtzio bat, esan bezala, espazio batetik bestera doana, multzo batetik bestera doana, eta nahi duguna da, hartzen ditut bi puntu A eta B lehenengoan, eta haien arteko distantzia esan behar da, irudien arteko distantziaren berdina. Zer esan nahi dut honekin? Pentsa ezazu, gure espazioak azkenean izango dira espazioa. Gure dantzariak espazioan daude, eta espazioa esaten dudanean da espazioa, irudimentsioko espazio bat. Edo gehienetan gero vertikalak enduko dugu eta planora joango gara, gure goitik begiratuko dantzariak izango ditugulako. Kontua da, pentsa ezazue txikle badaukadala. Nik edo goma bat, nik tiratzen baldin badot gomaren edo txiklearen muturretatik, distantziak aldatzen ari naiz. Ordan, hori ez da isometria bat izango guretzat. Distantziak aldatzen direlako. Baina orain hartzen dut nire txiklea, dagoen bezala, hartzen dut eta mugitzen dut eta kokatzen dut hemen. Hor distantziak ez ditut aldatu. Mugitu dut, biratu dut, baina distantziak jarraitzen dira berdinak izaten txiklearen barruan. Hau izango da isometria bat. Mugitzea, biratzea, horrelako gauzak onartuta daude. Deformatzen ez dudalako nire txikle hori edo nire gero txiklea izango da dantzari bat. Horiek dira isometriak guretzat. Orduan, nik esango dut hasierako txiklea eta gero biratuta daukadana simetrikoak direla, ze lortzen dut bat, lehenengoari aplikatuz transformazio bat, eta transformazio izan da, hori mugitu, biratu, edo dana delakoa. Horregatik esaten dut simetrikoak direla. Formalki, matematikoki, esaten duguna da, multzo honetatik bi puntu hartuta, B eta D, D lortzen baldin badut B puntuari F aplikatzen, orduan D eta B, B eta D simetrikoak izango direla. Baina da hori, transformazioa nire kasuan izan da mugitzea txiklea. Eta A edo B barkatu zen txiklea. Egin daiteke puntuekin edo egin daiteke multzoekin. Berdin du, azken finean txikle bat puntuen multzo bat da, espazioan. Argi daukagu simetrien kontua, espero du baietz. Orduan, esan bezala, dantzariak espazioan mugitzen dira, baina egia da, begiratzen baldin badugu dantzari bat, lehen esan duguna, dantzara prestatzen denean, vertikalean ez dago aldaketarik. Nik mugitu bezaket, pauso bat alde batera, pauso bat bestaldera, jo naiteke aurrera, jo naiteke atzera, biratu naiteke, jauziak ez ditugu kontsideratuko. Osake, vertikala egongo ez palitz bezala. Eta orduan, suposatuko dut nire simetriak planoan izango ditu dela. Nire multzoa errebi izango da. Matematikarientzat planoan mugituko gara, pentsatuko dugu oinetan nola mugitzen diren oinak lurrean. Gutxi gora bera hori da ideia. Orduan, zenolako transformazioak, zenolako isometriak egin ditzaket, distantziak mantenduz, mugitu bezaket nire txiklea. Hori matematikoki esaten da traslazio bat dela. Eta formalki egiten duguna da, nik badaukat nire dantzaria, isa, eta mugitzen dut, trasladatzen dut vektore batekin. Orduan, vektore bat da, mugitzea adibidez pauso bat eskuinaldera eta beste pauso bat aurrera.
Bale? Hortik pasatu nahi zona, bueno, pues aplikatu diot vektore bat. Bale? Irudian agertzen den bezala. Bale? Nire puntua, hortxe zegoena, mugitu dut ona, U vektorearen bidez. Bai? Pues hori da isometria bat. Beste isometria bada biraketa bat. Biraketak egia da matematikoki idazteko apur bat bereziak direla, matrizeak erabili behar direlako, eta baina denok dakigu zer den biraketa bat. Ez? Nik badaukat nire puntua hemen, demagun konpas bat erabiltzen dudala, orduan konpasaren puntua bat jartzen dut hemen, bestean nire puntuan, eta orain konpasarekin zirkunferentzia zati bat egiten dut, eta llegatzen naiz beste puntu batera. Hori da biraketa bat, besterik gabe. Bale? Eta aipatu behar duguna, esan behar duguna da, zenbat gradu biratzen dudan nire puntua. Zer gertatzen da? Pues, hemen agertzen diren funtzioak, funtzio trigonometrikoak deitzen ditugunak, aplikatzeko, pues, angeluak erabili beharrean radianak erabiltzen ditugula. Bale? Orduan, zirkunferentzian 360 gradu ditugu, baina bipi radian. Horregatik gero bipi hori agertuko da. Bale? Baina hori da biraketa bat, denok ulertzen duguna. Eta azkenekoa da islapena. Izpilu batean irudia errepikatzea, nolabait. Orduan berriro, definizio matematikoa, apur bat formala da, eta apur bat ulertezina onartzen dut. Porque egia da, aipatzen dela F konposatu F edo F bitan aplikatzen baldin badut bueltatzen dudala puntura, baina azkenean pentsatu behar duzuena da zuzen badaukadala, planoan gaude, bale? Orduan, zuzen badaukat, eta egin nahi dudana da puntu honen islapena zuzen horrekiko, bale? Osea, ez tolesten baldin badut planoa zuzen honetatik, bi puntu horiek lotzen dira, elkartzen dira, tolesten dudanean planoa, hori da, simetria islapen bat. Bale? Bueno, pues arain bilatuko ditugu elementu horiek, simetria horiek dantza batzuetan. Bale? Ordan adibidez, lehen esan dugu harina dantzatzeko edo fandangoa dantzatzeko, pues batzuetan dantzariak kokatzen direla bi zirkunferentzia zentrokidetan. Bale? Jarriko dizuet irudia eta horrela ulertzen dugu hobeto. Bai? Hor ditugu gure dantzariak. Bai? Orduan, aukeratzen dut bikote bat. Bikote hau, hauek dantzatzen dute elkarrekin. Eta hori deituko diot, bikote bat, behazpi bat. Hemen dakat beste bikote bat. Nola lortu bezaket bikote hau erabilita hasieran finkatu dudana. Pentsatzen baldin badut hor zentroa daukadala, eta nire konpasa erabiltzen baldin badut, egin beharko dudana da konpasarekin mugitu bikote hau angelutxo bat ona hiltzeko. Osea, biraketa badaukat. Zein da angelua, zenbat gradu mugitu behar ditut, egin beharko dana da, 8 bikote baldin baditut, guk matematikariok n erabiltzen dugu, kopuru ez ezagun bat adierazteko, ordan hortik dago n hori, n bikote, n izan daiteke 10, 8, hemen, bezakit 12 diren, gerezpanago, iru, bai? 12. Pues egiten dugu gure zirkunferentzia osoaren angelua dela 360, zatitzen dut 12rekin, eta horrek emango dit angelua bikoteen artean. Osea, hor biraketak ditugu. Bikote baten posizioa lortzeko, biraketa bat aplikatu behar diot lehenengo bikote horri. Baina orain, bikotearen dantzariak konsideratzen baldin baditut, lehen bikoterenak, orain, borobiltxo hau zer da? Dantzariaren sudurra. Jakiteko aurpegian ondagoen, pentsa ezazue hau dela sudurra. Orduan, daude elkarri begira. Dantzariak, harinarinean eta fandangoan, egiten dutenean dantza, ez dira danak eskuineko hankarekin hasten, baizik eta dantzari bat hasten baldin bada eskuinekoarekin aurrean duena egiten du bestearekin. Orduan, horregatik islapen bat izango dugu. Ze hankak ere, hankak ez daude marraztuta, baina hankak begiratzen baldin baditugu, izango da ispilu bat izango balute bezala haien artean, eta bata izango litzateke bestearen irudia, ispiluan.
bale? Osea, islapenak izango ditugu kasu honetan, bai? Eta dantzaren ezpata joko txikian, hor, zortzi dantzari ditugu, dantzari dantzan, ez dakit lehen aipatu dudan, zortzi dantzari ditugu. Ezpata joko txikian, eskuineko eskuan daramate ezpata bat, osea, hau izan nahi du ezpata, bale? Eta kasu honetan, kokatuta daude gure errektangelu formazioa osatzen, bale? Lau dantzari bi lerrotan errektangelua osatzeko. Orduan, nola lortzen dut dantzari baten posizioa erabilita lehenengoarena. Hemen, hau demagun dela lehen dantzaria, azpi bat ez dakit ikusten den, hau da lehenengoa, bigarrena, hirugarrena, laugarrena, bosgarrena, seigarrena, zazpigarrena, zortzigarrena. Horrela ordenatu ditut, ordena bat emateko. Orduan, zer egin behar dut? Pues, dantzari hau mugitzen baldin badut eskuinetara, lortzen dut bigarren dantzariaren posizioa. Ezake, traslazio bat egin behar dut. Imaginatu unitatea, metro bat dagoela edo D bat eta D bi dantzarien artean. Metro bat mugitzen baldin badut D bat dantzaria eskuinerantz, lortzen dut bestea. Baina alderantziz, atzera, demagun hemen publikoa dagoela, eta aurrera daude begira alde honetara. Orduan, atzera mugitzen baldin bada, edo vertikalean mugitzen baldin bada, orduan lortzen dut hirugarren dantzariaren posizioa. Osea, hor, traslazio pilo bat ditugu. Segun zenbat pauso edo zenbat metro mugitu behar den lehenengo dantzaria vertikalean edo horizontalean, izango dugu vektore bat edo beste. Baina, ezpata joko txikian, dantzan aritzen direnean, ikusiko dugu momentu batean, bideo batean, dantzariak mugitzen dira eta beste posizio batzuetan agertzen dira. Orduan, ateratzen dudan bideoa. Ez dut ikusten, orain, barkatu. Da nire arazoa biztarekin. Uste dut hau dala. Bueno, ezagit ezpata bat eramaten dute, ikusten duzuen bezala. Ikusten duzue, mugitzen direla eta batzuetan aurrera begira daude, beste batzuetan haien artean begiratzen dira, eta hor, bueno, naiz eta errektangeluan egon, parkatu, ez dut gelditu, orain. Beste konfigurazio batzuk ikusi dira, ez? Orduan, birpasatuko ditugu apurtxo bat oso laburki, zenolako posizioak ikusi ditugun. Momentu batean, batzuk daude aurrera begira, beste batzuk atzera, adibidez, bikoteka daude elkar begiratzen. Eta orduan berriro, traslazioak egin behar ditugu, baina orain ez dantzari bakar batena, baizik eta bikote batena. Hau, mugitzen baldin badut eskuinalderantz, lortzen dut beste bikote hau, atzerantz edo gorantz mugitzen baldin badut, lortzen dut beste bikote hau. Eta kontua da, kasu honetan, hemen ez daukadala ispilu bat, ezpata biek eskuineko eskuan eramaten dutelako. Orduan, lortzeko dantzari honen posizioa honena erabilita, egin behar dudana da biraketa bat. 180 graduko biraketa bat egin behar dut. Hau, biratzen baldin badut, lortzen dut hau. Eta gauza bera gertatzen da, bi hauek konsideratzen baldin baditut. Laugarrena eta seigarrena. Hor, biraketa bat egin beharko nuke. Osea, beste simetria batzuk agertzen dira.
dantzaren beste momentu batean, hau da, daukaten posizioa, bi lerrotan, baina lerro batenak begira beste lerrokoei. Eta orduan berriro beste translazio mota batzuk agertzen dira, berriro bikoteka hartu behar ditu dantzariak, eta hemen ere biraketak ditugu lortzeko dantzari baten posizioa bestearena erabilita. Hau da azkeneko momentu bat, berriro, biraketak eta traslazioak agertzen dira. Eta utziko bidazue, ikusita ze ordu den, hau utziko dugu momentuz, eta mugituko gara matematikaren beste arlo batera. Hasieran esan dizuet, geometria da argien ikusten dana, baina matematika apur bat, egia da matematika apur bat komplikatuagoak direla, baina hemen bai ez duela iaia formularik erakutsiko ulertuko oso arazorik gabe. Kombinatoriari buruz hitz egin nahi dizuet. Kombinatoriak, transparentzian esaten den bezala, egiten duena da, multzo baten elementuak nola taldekatu daitezken eta nola ordenatu daitezken. Hori da aztertzen duena. Zer esan nahi dut honekin? Demagun, matematikariok elementuak abirazteko zenbakiak erabiltzen ditugu. Gero, gure multzo horien, gure elementuak izango dira dantzariak, edo izango dira dantzarien posizioak. Baina beti zenbaki batekin abirazi ditzaket. Orduan, demagun, N zenbaki ditu dela batetik, demagun 8 zenbaki ditu dela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jakin nahi dut ze modu desberdinetan ordenatu bitzakedan 8 zenbaki horiek. Horiek dira permutazioak. Matematikariok permutazio deitzen diogu kontzeptu horri eta da hoixe. Nola ordenatu bitzakedan 8 zenbakiak. Zenbat modu desberdinetan ordenatu bitzakedan. Guk hitz egiten dugu bilekzioi buruz, orduan aplikazio bat izango nuke, eta gertatzen dena da bat zenbakiari eman behar dio dela toki berri bat, izan daiteke lehenengoa edo izan daiteke beste edozein, eta horrela zenbaki guztiekin. Zenbat modu ezberdinetan egin daitezke ordenatze horiek? N faktorial modu ezberdinetan. Eta zer da N faktorial? N biderkatuta aurreko zenbaki arrun guztiekin. Adibidez, lau faktorial da lau, bider 3, bider 2, bider 1. Ematen du 24. 24 modu ezberdinetan ordenatu ditzaket lau zenbaki. Eta 8 faktorial, hau ez da oso importantea, 8 faktorial nonbait izango dut. Gero izango dizuet, porque lehenengo eta behin ikusiko dugu dantza, eta gero ikusiko dugu 8 dantzari horiek zenbat modu ezberdinetan antolatu daitezken. Orduan, bueltatuko gara dantzari-dantzaren beste parte batera. Hauxe. Barkatu. Hau da 8 nangoa. Horren ikusiko dugu lekuz aldatzen joaten direla dantzariak, beraz, ordena desberdinetan antolatzen dira. Eta gero saiatuko gara hori matematikoki idazten edo adierazten. Ikusten zuen bezala aurrean daudenak atzera doaz, ezkerraldean daudenak eskuinera mugitzen dira eta alderantziz, Orduan, azken finean, horiek matematikariontzat permutazioak dira, Orduan, goikoak adierazten duena,
da lehen posizioan zegoen dantzaria laugarrenera doala. Bigarren posizioan dagoena, hirugarren tokira doa. Eta gauza bera besteekin, hirugarren posizioan zegoena, bigarrenera doa, laugarrenean zegoena lehenengora. Ordan, ezakit konturatu zareten, baina hasi direnean dantzatzen, ordenatzen baldin baditugu lehengo modu berean, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, egin dutena da, laukitxo honetan zeudenak, egin dutena da trukatu diagonalean dagoen dantzariarekin. Osea, laua mugitu da eskina horretara, eta laua berarekin, eta beste bi hauek ere trukatu dira. Eta bi hiru agertu dira. Eta gauza bera, atzeko laukian zeuden dantzariekin. Ordan hori da permutazio bat. Hori da, dantzariak ordenatzeko modu berri bat. Eta da, goian adirazita duguna. Jarraitu dute dantzan, eta egin dutena da, ezkerraldean zeudenak, hauek, mugitu dira eskuinaldera, eta noski besteak hartu dituzte, beste tokiak orduan. Hori, 6a mugitu da eskuinaldera, eta orduan 5a joan da ezkerraldera, eta gauza bera besteekin. Hori da beste permutazio bat. Hor goian idatzita zenutena. Hauxe. Jarraitu dute dantzan, eta egin dutena da aurrekaldean zeudenak mugitu dira atzekaldera. Eta atzekaldean daudenak, noski, zeudenak mugitu dira aurrekaldera. Orduan, hori berriro idatzi dezakegu matematikoki. Orduan, dantzariek egiten dutena da, 3 mugimendu hauek, guk sigma bat, sigma bi, sigma hiru deitu ditugunak, gure permutazioak, bitan egin dituzte. Eta bitan egin eta gero, bueltatu dira hasierako poziziora. Ikusten duzu sigma bat, sigma bi, sigma hiru, sigma bat, sigma bi, sigma hiru, eta hau, konparatzen baldin badugu hasierakoarekin, berdin-berdintxoa da. Ordan, hori da propietate matematiko bat, frogatzeko modu bat dantzarien bidez. Eta dantzariek frogatu duten propietatea da sigma bat, sigma bi, sigma hiru, bi aldiz egiten baldin badot, bueltatzen naizela ide da identitatea. Bueltatzen naiz hasierako poziziora. Dantzariak erabili ditzakegu frogatzeko permutazioen propietate horiek. Jarri dizuedana hemen, da dantzaren beste parte bat, ezpata joko nagusia antzeko zerbait egiten dutela, apur bat luzeagoa da, eta hor transformazio bat gehiago daukate, sigma lau, hau, eta hor ikus daitekena da, egiten baldin badozte sigma bi, sigma lau, sigma bi, sigma hiru, bi aldiz, berriro hasierako poziziora bueltatzen dutela. Osake berriro, permutazioen propietate batzuk froga daitezke dantzariak erabiliz. Eta kombinatoriaren beste arlo bat da kombinazioena. Kasu honetan, berriro, demagun gure 8 dantzari ditugula, gure 8 elementuko multzoa dugula, eta orain, aukeratu nahi ditugu, horietako batzuk bakarrik. Demagun, 8 dantzarietatik, 4 aukeratu nahi ditut, 4 horiek dantza egiteko. Orduan, horri deitzen diogu, 8 elementuko, nola da, 4, dira, n elementu ezberdinetako k-koteak hartzea. Da, eskerderaz ateratzen zait. Combinaciones de n elementos tomados de 4 en 4. Nola da, Iker nola esaten da euskeraz. Kombinazioak, berdin du. 8 elementu ditut, baina bakarrik 4 aukeratu nahi ditut. Ordan, esan dizuet lehen, launangoan, dantzaren launangoan, 4 dantzari daudala dantzan une bakoitzean. Baina ez beti 4 berdinak. Momentu batean 4, beste batean 4. Orduan, oso harin ikusten baldin badugu bideoan, hau, izan beharko zen.
Hau da aurrekoa. Ez, hau da launangoa. Hemen, bakarrik aurrekoek lan dantza egiten dute, atzekoak geldi daude. Orain, aurrekoak gelditzen dira eta hasten dira dantzan atzekoak. Orain bakarrik lehen lerro honetan eta hirugarrenean daudenak. Bueno, eta horrela, badoaz, dantza egiten launaka, horregatik izena, bale? Orduan, bueltatuz gure kombinazioetara. Jesus. Pues hori, gerta daiteke bakarrik lehenengoa, bigarrena, hirugarrena eta laugarrena agertzen direla, osea, hau izango litzateke kombinazio bat, 8 elementu horietatik aukeratze ditugu lau hauek, edo izan daiteke hauek egite dutela dantza, edo bat, bi, bost, 6 zenbakiak dituztenak, ordan, ikusten duzuen bezala, pues hori, kombinazio batzuk agertzen dira, noski. Posibleak diren guztiak, matematikoki kalkulatu daiteke zenbat modu desberdinetan aukeratu daitezken lau elementu gure 8 horietatik, eta dira 70 horiek ez dira agertzen dantzan, dantzan agertzen dira bakarrik, transparentzian agertzen diren 8 horiek. Baina hori, adirazi dezakegu matematikoki. Eta azkenik, eta oso laburki badakit, denbora daukat, edo moztu beharko nuke 6 minutu, bale. Azkeneko kontzeptu matematikoa da txirikorden teoria, orduan lehen esan dut, ez? Txirikorda bat den dakigu zer den hileari buruz hitz egiten baldin badugu, ez? Hiru zati hartzen ditugu eta gurutzatzen ditugu gure txirikorda osatzeko. Matematikari batzuek, gure aurretik egin zutena zen, hori komplikatu, bale? Eta orduan zergatik euki bakarrik 3 hile zati eta zergatik ez gehiago. Orduan egin zutena, zen hartu n korda, edo hilea izan beharrean, kordak izan daitezke, ez? Eta korda horiek ikusi nola gurutzatu daitezken. Orduan, izan daiteke korda bat ondoan duen kordaren gainetik pasatzen dela, horri deitzen diogu sigma i, edo izan daiteke azpitik pasatzen dela. Eta orduan hori izango da sigma i minus bat. Azpitik pasatzen delako da, notazio matematiko bat. Orduan, hori, kordak gurutzatu daitezke. Eta hori, oraindik komplikatu egin dezakegu, eta gurutzaketa bat baino gehiago egin dezakegu. Horri deitzen diogu txirikorda bat matematikoki. Eta kontua da, egitura matematiko bat eman daitekela, ze gurutzaketa horiek, esan dudan bezala, egin daitezke bata bestearen atzetik. Hori matematikariontzat da eragiketa bat, baturak balira bezala, edo biderkadurak balira bezala, baina txirikorden artean. Propietate batzuk bete behar dituzte, hor aipatzen direnak, orduan interesa duenak eta ulertzen duenak ondo, baina ez baduzu ulertzen, ez da oso importantea. Bakarrik, aipatu nahi dizuet, honek esan nahi duena da, gurutzatzea igarrena bere ondoko gainetik eta jotagarrena bere ondoko gainetik edo egitea alderantziz, berdina dala. Hori da, baturan, esaten dugunean, edo biderkaduran, ez? El producto de los factores no altera, el orden del producto no altera, esango dut. El orden de los factores no altera el producto. Bueno, pues hori gertatzen da hemen, gertatzen da hemen, baina ez beti. Horretarako kordak urrun egon behar dira, hori da esan nahi duena honek. Bueno, non agertzen dira txirikordak euskal dantzetan. Agertzen dira bi tokietan, ez dakit ezagutzen dozuen dantza bat iruleak izena duena, oso laburki minutu batean.
A ber, itxoin ze hau, irekitan eukan. Ai, orain ez dut aurkituko barkatu. Ai, amen. Kalitatea ez da oso ona, Eta gainera ezakitzer egin dudan, eta ez dut pantalla osoan jarri. Ordan, ikusten duzen bezala, 8 bikote daude, eta bikote bakoitzak eramaten du zinta bat, kolorezko zinta bat. Ordan, ikusten duzen bezala, gurutzaketak egite dituzte. Bikote bat pasatu da ondokaren azpitik, eta gero gainetik. Eta gero azpitik, gainetik, eta abar, bale? Ordan, hemen ez da txirikordarik sortzen, ulertu behar dugulako edo imaginatu behar dugulako korda hori, bai? Ordan, eramate dituzten zinta horiek lotuta egongo balira dantzarien atzekaldean, sortuko litzateke gure korda haien mugimenduekin. Bai? Osea, imaginatu zintek jarraitzen dutela, eta hemen lotzen ditugula. Parte honetan sortuko zen gure txirikorda. Eta txirikordaren itxura, pinta, izango litzateke horrelako zerbait. Hasten da lehen bikotea, ondokoaren azpitik pasatzen, eta gero urrengoaren gainetik, urrengoaren azpitik, urrengoaren gainetik, baina behin lehen bikotea hasi dela dantzan egiten, besteak ere hasten dira. Gero jau pasatzen da berdearen azpitik eta abar. Ordan, hau da agertuko litzateken txirikordaren itxura. Hau da hasiera, hobe esan da, eta parkatu, honela lehen bikotea ailegatu da bukaerar arte, gero atzera bueltatzen da berriro gurutzaketak eginez, bere hasierako posiziora heldu arte. Eta bitartean besteak ere mugitzen dira eta egite dituzte haien gurutzaketak. Eta ja behin hori heldu dela hor gelditzen da eta ailegatzen direnean ja gelditzen dira eta bukatu arte. Hori izango litzateke txirikorda. Eta oso laburki utzi dazue. Non gehiago ikusten dituzue txirikordak euskal dantzetan. Hau ziur imaginatu duzuela zinta dantzan. Zinta dantzan gertatzen dena da barra bat eduki beharrean zirkunferentzia bat daukagula. Orduan gure zintak zirkunferentzia batera lotuta daude, baina berriro gurutzaketak ditugu. Eta gertatzen dena da, orain azkenekoa lehen urrun zegoen lehen zintatik, baina orain zirkuluan gaudenez, lehenengoa gurutzatu daiteke azkenekoarekin. Eta zerbait zirkularra agertzen da. Berriro, badaukagu gure egitura matematiko hori, baina azkenean hori gertatzen dena da gure 8 dantzariak baldin baditugu, berriro gure beraien kolorezko zintekin, hasten dira gurutzaketak egiten, eta horrelako irudi bat agertuko litzateke mastilaren gainean. Eta hemen gainera ikusten da, hemen bai, ikusten da, egiten da txirikorda mastilaren gainean. Orduan, nahi badoze jartzen dut bideo bat, eta ja uzten dugu, bukatzen dut hemen. Zintadantza bat baino gehiago ditugu, baina adibidez Bizkaiko zintadantzan, gai izango naiz jartzen. Ai, zer egin dut. Ai, ez dituzten jartzen pantalla osoan. Bueno, utzi dazue beste hau jartzen.
Bueno, pues... Ez naiz gai. Ez dakit zer egin dudan. Hau ez da Bizkaiko sintadantza, da kortesekoa apur bat desberdina, baina bueno, hor ikusten da, ez? Egin dutela txirikordaren parte bat, eta horazten dira, gurutzaketak egiten, eta hemen egiten ari direna da desegin, lehen egin duten txirikorda. Bale? Eta bideoan ere ez da ikusten. Bueno, pues hori esan dakoa. Haien mugimenduekin txirikorda osatzen dute eta esan bezala, pues, txirikorda parkatu zintadantza desberdinak ditugu eta segun ze dantza dugun, pues bueno, modu batean edo bestean idatzi dezakegu modu matematikoan gure gurutzaketen bidez, bale? Eta, bueno, esan bezala, hau zen kontatu nahi nizuen guztia, sentitzen dut luzatu nahi zaputxo bat, baina, bueno, eskerrik asko, arretagatik. Bueno, bakizue betiko latxeik, ona maieran, galderak, bai? Erosetako mikrofonu lara tauke eta betiko latxeik. Ez da guk entzuteko, gu perfecto entzute zatxu hau, sino que bideoko ikusten bera YouTubean edo entzuteko galderi, bai? Ordu nahi zuenen, altzasku eta lara urratuko da mikrofonuaz, bai? Bueno, entzuten da, bai. Txirikortekin aipatu dituzu permutazioa eta guzti. Uler daiteke bai gainerako mugimenduak eta adibidez espatadantzako mugimenduak ene multxoko elementuen azpitalde bezala, adibidez? Kontuz, txirikordetan agertzen diren sigmak ez dira permutazioak, dira gurutzaketak. Permutazioak aipatu ditut sortzikoan, sortzi dantzari daudalako dantzan, orduan sortziek egite duten ez dantza ordenatu daitezke modu desberdinetan, eta launakoan kombinazioak ditugu. Ziur beste, hori, espatailoko txikian ere mugitzen direnez dantzariak, ziurrenik ere permutazioak aurkitu daitezke, bai, noski. Eta ezagitzein den bestea. Bai, izan da adibide batzuk proposatzeko, baina ziur simetriak eta permutazioak eta kombinazioak aurkitu daitezkela beste dantza batzuetan, bai. Eskerrik asko. Zuri. Bestezko batek. Bueno, nik egizan, matematikako galdera. Txirik horretan aipatu dira sigmak eta bar. Ez dakit igual nik galdu dut, baina sigma berminus bat agertzen zenean, zen nahi zuen zana, espeti pasatzen zela? Hori da. Zuk bi korda baldin badituzu, ez dakat kordarik. Ba, esan azpitik da ez dagoetik, orduan... Gurutzaketak egitean iruleetan ikusten zen, ez? Batzuetan dantzariak pasatzen ziren azpitik, hori zen sigma minus bat. Eta beste batzuetan pasatzen ziren gainetik, tarduan hori zen sigma, sigmai, hori da. Eta ez da gauza bera, gelditzen den txirikordaren itxura ez da berdina azpitik edo gainetik pasatzen duzun. Horregatik notazioa desberdina da. Ia, beste galderaik? Bueno, gaur argi gelit... bat bota lara. Ez da galderi. Bueno, bota komentazio. Sin más. Akaba, ba. Flipada bat. Nik ja imaginaten hasina, igual imagina, euskal dantzetako koreografisa bat idatziz plasmateko horri baten gainin, halko zan dana hizkuntza matematikun idatzi ez. Da, hau zelan etxen da dantzan, irakurria. Eta ikasi. Bueno, berez hori da beste, hori esango nuke beste hitzaldi baterako emango zuen. Porque badago notazio, badago
musika pentagraman idazten den bezala, claro, pauso matematikoak dantzako pausoak barkatu, idaztea ez da erraza, elementu gehiago dituzulako, pues espazioko 3 norabideak, denbora, eta baina badago, ez dakit entzun duzun labanotazioa, eta hor, modu nolabait matematiko batean deskribatzen da urratsak, dantzariek nola egin behar dituzten urratsak. Orduan kontuan izan behar dituzu 3 dimentsioak, espazioko 3 dimentsioak, eta ikur batzuk daude, ikur matematikoak, mugimendu horiek deskribatzeko. Eta zer mugitu behar den, ze, klaro, izan daiteke eskuineko eskua, izan daiteke, orduan, hori komplikatu da, baina badago, egon zan, koreografo bat, laban, asmatu zuena, notazio bat deskribatzeko mugimenduak, eta oso matematikoa zen. Matematikoa zen horregatik dimentsioak eta erabiltzen zirelako. Ez dakit hortik zijoan galdera? Beste galderaik? Bueno, urna maien momotza bitzaldi xai, eskerrik asko Judit tortzea harren, bueno, eskerrik asko tortzea harren danoi, eta horrengo batea arte.